Egunon guztioi eta eskerrik asko hemen egoteagatik. Egun benetan pozgarria da gaurkoa Arantzazula bentzat. Izan ere, lankidetza hitzarmen honek eta 3 unibertsitateen konpromisoak oinarri sendoa jartzen duelako Arantzazula betik proposatzen dugun ikerketa elkargune berritzailea abiatzeko eta gainera ikerketa kooperazioan egiteko eta gure esparruan ezagutzagune garrantzitsu bihurtzeko aldeen konpromisoa eta ambizioa baita berresten ditu. Hitzarmen honen edo lankidetza honen 3 elementu edo 3 ezaugarri garrantzitsu azpimarratu nahiko nituzke. Modu handi batean ezaugarri horiek balioan jartzen dutelako abiatu dugun lankidetza hau. Lehenengokoa da adostasuna. Adostasuna eta horri lotuta unibertsitateen konpromisoa eta lankidetzarako borondatea. Arantzazulaben oinarrietako bat izan da, hasiera-hasieratik 3 unibertsitateekin lanean aritzea. 3 unibertsitateek hartu zuten parte, laborategi honi sorrera eman zion hausnarketan, baita jatorrizko diseinuan ere, eta behin laborategia martxan dela, eragile aktibo izaten jarraitu dute. Aholku batzordean batetik, eta baita orain ikerketa elkargunean ere. Eta hori, mugarritzat hartu daiteken gertaera izan da. Izan ere, mota honetako elkarlana, agian ez delako ohikoena, esparru akademikoan, eta Arantzazulabe proposatzen duen markoa, zentzu horretan ere, berezia da, edo berezi egiten du. Guk ezagutza sortzeko elkargunea nahi dugu sortu, eta ikerketan lehiatu baino lankidetza edo elkarlana da bilatzen duguna. Hortaz, hori gauzatzeko eta hori benetan egi izateko unibertsitateen prestutasuna eta borondatea benetan goraipatzekoak eta eskertzekoak dira. Bigarren elementu edo ezaugarri nagusia da lankidetza honen izaera berritzailea. Berritzailea aspektu ezberdinetan. Lehenengo antolaerari edo egiteko moduei dagokionez berritzailea da, hala uste dugu behintzat, planteatzen duguna. Izan ere, uste dugu egungo testu inguruak, bai izan erronkaek, bai edukiek, gizarte bezala aurre egin behar dugun konplexutasunak, eskatzen dute egiteko modu edo antolaera berriak. Eta horregatik guk unibertsitate bakoitzaren banakako ikerketaren batuketa zaratago, guk hemen proposatzen dieguna da elkarrekin egitea hausnarketa hori. Elkarrekin gauzatzea ikerketa eta lankidetzan egitea gure esparru estrategikoen inguruan proposatzen ditugun jarduerak. Eta hori da Arantzazulaben balio proposamena eta bereizgarria baita ere modu batean. Gainera, Arantzazulabe proposatzen ditugun gaien inguruan disiplina anitzeko ikerlariak batu nahi ditugu. Eta horrek ezagutza eduki jakinen inguruan begirada anitzak, askotariko esperientziak, askotariko eskarmentuak batzea ahalbidetzen du. Eta horrek ere badauka bere horretan balioa. Eta badira, berritzaile izaera horri lotuta, beste ezaugarri batzuk baita ere, aipatu nahiko nituzkenak. Bat da lehenengokoa ikerketaren helburua. Zeri erantzun behar dio Arantzazulabek hemendik proposatzen dugun ikerketa horrek. Eta guk hasiera-hasieratik garbi geneukan ikerketa honen helburua lotu behar genuela Arantzazulaben azken helburuarekin, hain zuzen ere, herritarrak agenda publikora eramatea. Hortaz, hemen egingo den ikerketak eta garatu nahi dugun edo sortu nahi dugun ezagutza lotu behar dugu ezinbestean herritarren kezkekin, herritarren erronkekin. Eta hori oso presente daukagun zerbait da hasiera-hasieratik. Bigarren, ikerketaren balio erantsia. Leku berezian gaude, Arantzazun gaude, Arantzazulaben gaude, eta nolabait identifikatzeko gai izan behar gara, zein den hemengo identitatea, zein den inor egiten ari ez den hori, hemen egiteak zentzua duen horri. Nola ematen diogu hemen egiten ari garen ezagutza horrek edo ikerketa horrek balioa herritarrari,
nola ezagutza hori helarazten dugu gizartera. Hortaz horrek berariaz bere hausnarketa eskatzen du. Eta beste ezaugarri bat berritzaile izaerarekin lotuta da, hemen egingo den ikerketa joera globalekin eta nazioarteko tendentziekin lotu behar dugu ezinbestean. Eta unibertsitateei aukera eman beharko die mundu mailan aitzindari diren eta mundu mailan sendoak diren beste unibertsitateekin lankidetzak abiatzeko. Eta baita ere gu herri bezala posizionatzeko eskala global horretan. Hemen egiten dugun horrek eta gainera modu berezi honetan eginda balio berezia duelako. Beraz, arrazoi guzti hobengatik berritzaile izaera horrek eskatzen du prestutasun bat. Eskatzen du ausardia puntu bat agian. Hemen ikerketa ohikoa ez den modu honetan egiteko. Eta hori zinez eskartzekoa da. Eta hirugarren elementu moduan, hirugarren ardatz moduan, lankidetza honek ahalbidetzen dituen jarduerak aipatu nahiko nituzke. Zeren inguruan ikerketa egitea proposatzen diegu unibertsitatei. Ikerketa eduki dagokienez, 4 esparru dira hasieratik markatu ditugunak. Demokrazia, lehenengoa, ongizatea, elkarbizitza eta lana. Eta bada, lan ikerketa hildo edo beste esparru berezi bat, da hain zuzen ere lankidetzazko gobernantzarena. Badakizue, Arantzazu Lab, lankidetzazko gobernantzan erreferentzia zentro izendatu zutela, Gipuzkoako Foru Aldundiaren etorkizuna eraikiz estrategiaren markoan. Eta horri lotuta badaukagu misio bat, badaukagu egiteko argi bat. Eta da, lankidetzazko gobernantzaren inguruan ezagutza sortzeko gune garrantzitsuena izatea, eta hori, ezagutza hori, herrigintzaren edo gure herriko erakunde sistemaren zen gizarte eragileen zerbitzura jartzea. Hortaz, lanlerro espezifikoa izango da, gai zentrala izango da gurean, gure bokazio edo misio horri lotuta. Edozein esparru dela ere, eta lehen esan bezala, elkarlanean garatutako ezagutza ez da unibertsitateen edo Arantzazu Laben esparru akademikoan bakarrik geratuko, baizik eta hori gizarteratzeko eta herritarrei helarazteko ahalegin berezia egingo da. Eta hori bere horretan baita ere bada elementu bereizgarri bat. Eta gainera esan, marko berezionek ekarriko duela, unibertsitateak hitzarmen honen esku jartzea beraien baliabideak. Eta baita ere, ikerketa arloan pilatu duten eskarmentua ere. Eta beraz, unibertsitateko ikerlariek Arantzazu Labe proposatutako programa, ikerketa proiektua garatzeko, dedikazio batekin jarduerak burutuko dituzte Arantzazu Laben, beste unibertsitateetako ikertzaile taldearekin batera, eta Arantzazu Laben instalazioetan lan egingo dute, eta horretarako elkartuko dira. Hortaz hori ere bada zerbait berezia Arantzazu Laben proposatzen duen ikerketan markoan. Eta amaitzeko, ikerketa egiteaz gain, jardunaldiak, gogoeta saioak, difusio programak, nazioartekotze programak, garatuko dituzte 3 unibertsitateek elkarrekin, lankidetzan Arantzazu Laben. Eta, beraz, amaitzeko esan, lankidetza hitzarmen honen sinadura gaur egiten balima dugu ere, azken hilabetetan dagoeneko lanean gabiltzala. Topaketa, historikotzat, unibertsitateek historikotzat hartu zuten topaketa izan genuen ekainean hemen, 40 ikertzailerekin, oso harro gaude topaketa hartaz eta komunitate hori sortzeko egiten ari garen ahaleginaz. Mintegi horri atzo izan genuen saio batekin jarraipena eman zitzaion, eta hemendik urte bukaerara beste hainbat lan saio aurre ikusten ditugu. Datorren urtetik aurrera garatzen hasiko garen, ikerketa programa hori benetan izateko. Hortaz, urratsak ematen ari gara, eta hala jarraituko dugu. Beraz, hasieratik proposatu bezala, Arantzazu Laben ikerketa elkargunea, elkarrekin eraikitzeko borondatea eta lankidetzarako prestutasuna garbia da, nabarmena da, hemen gauden alde guztien partetik. Beraz, nire aldetik eskerrik asko guztioi, mugarri ederra da gaurkoa guretzat, eta jarrai dezagun lanean.
Mila esker, hortaz ez orain unibertsitateko ordezkariei emango diegu hitza, ziur zerbait esan nahi dutelako. Orduan, Agustin, hasiko zara zuzu, mesedez? Oso eskerrik asko, Negera. Gauza gutxi gaineratzeko Nahiarak esandakoari, ez? Guretzako Euskal Herriko Unibertsitatea bezala, kasu honetan Arantzazu berak berarekin dakarren historioa, esanahia, lotu nahi zen, eta bere izaera horrekin guk bat egiten dugu. Euskal Herriko Unibertsitatea kasu honetan bat egiten du, eta hasiera-hasieratik proposamen hau luzatu zitzaigunean, guk garbi ikusten genuen, Euskal Herriko Unibertsitateako releku bat izan zezakeela, baduela, eta pena merezi duela, dudarik ez, ekimen berria, berritzailea, eta honek arriskuak hartzea eskatzen du. Baina hala eta guztiz ere arrisku horiek pena merezi dutelakoan nago, eta segun nago etorkizunean orain arte bezala, ze argazki hau duela oso denbora gutxi etzen hain erreza lortzen, iruditzen zaigu batean lortutako zerbait dela, baina ez da horrela, duela 2 urte honekin buruan zerbait geneukanean, nik uste inork ere ez zuela aurre ikusten honetara 2 urteetan iritsi gintezkeenik, ez? Beraz, gustora, posik, gaurko egun hau ere iritsi delako, eta etorkizunari begira, itxaropentsu, orain arte lortu den asko, aldimada ere, ze elkarrekin hor zubilan hori egitea ez delako erraza izaten, baina nik uste oinarri sendoa jarri ditugula, eta etorkizun oparoa izango duela segura, nago Nahiara eta bere taldearen gidaritzaten. Egunon, danoi, lehenengo nik urako neuke eskerrak emotia, eskerrak emon Nahiarai, Arantzazulabei, Arantzazulabeko taldeari, eta nola ez beste unibertsitatei. Agustinek eta Nahiarak esan dauen nahi, ezer gutxi gehitzeko, ez? Hemen pasatzen doianean, gutxi geratzerako esateko, Mondragon Unibertsitatearen izenean, Mondragon Unibertsitateko komunidadearen eta ikertzailean izenean, eskerrak emon, benetan uste dugu horrelako proposamenak diela modua gizarteko erronka global eta konplexuei aurre egiteko, bakarrik askotan ezin ditugu erantzun erronka hundixak eta danon artean lehiarik barik, bai kolaboratuz eta kooperatuz, erronka horrei beti be modu esanguratsu hauan erantzun gotzau. Guretzako egia da sormenetik eta ez esperantzatik eraikitzen den prozesu bat badala, eta uste dugula Arantzazula bizan aldala benetako katalizatzaile bat etorkizuneko ikerketa egiteko modu berriak esperimentatzeko eta galdera zarrei askotan erantzun berriak topatzeko modu bat, ezta? Orduan, seguro gauz, Arantzazula betik gauza oso interesgarriak irtengo diela, eta gainera Nahiarak aipatu dauen moruan, gero hau danou agenda publikora herritarrengana jeitsiko dala. Orduan, horrek be, emoten duzku ondiope komunidadea gehiago indartzeko, eta aurrera begira, erronka berriak ere identifikatzeko aukera gehiago. Orduan, Agustinek esan dauen moruan, urte batzuk bagoiaz lanian, eta igartzen da, bai egiten dien saio desberdinetan, eta proposatzen dien proiektuetan, badauela 3 unibertsitateen arteko konplizidadea, konfiantza, eta benetan, gure partetik uste dugu hori dela bidea, eta hoitxe, seguro gauza oso interesgarritxak ikusiko ditugula hemendik aurrera. Arantzazulabeko zuzendari Andrea, Mondragon eta EHUko agintari maiteak oso gustora gaude ere, eta ezer gutxi egia esan gehitzeko, baina azpimarratzeko bintzat balio ditzatela nire hitz hauek, ez da, izaera estrategiko eman zaio proiektu honi, Nahiarak ere aipatu du, erakunde publikoak ere alaxe eman diotera, eta guk ere alaxe aitortzen diogu, izaera estrategiko hori, azken batean, gizarte berrikuntza delako, etorkizuneko gizartea eraikitzeko arlo erabakigarria, ez da. Bestetik esan nahi dut, Deustuko Unibertsitatearen plan estrategikoak lema bezala duela
mundu berria eraikitzen elkarlanean. Hortaz, mundu berria, berrikuntza eta elkarlanean beste hainbat eragilerekin, eta batez ere unibertsitateekin, baina baita ere unibertsitatez haratago beste eragileekin, bete-betean sentitzen gara gure misioaren ardatzean eragiten, ezta? Proiektu honetan, hortaz oso arro eta pozik eman diogu ez baiezkoa soilik, baizik eta hasieratik eta definizioan ere gainera parte hartzegunen ikerketari dagokionez eta gustora, ezta? Eta gero, azpimarra jarriko nuke unibertsitateen arteko elkarlana ahalbidetzen duen proiektua dela hau, dagoeneko esan du, zuzendariak ere, eta nagorik epatutako katalizadore hori baldin bada, eta unibertsitate desberdinak, Mondragon EHU eta Deustuko unibertsitateak elkarlanean jartzeko tresna ere baldin bada, hainbat hobe, ezta? Balio erantsi emango dio, hemendik ateratzen den guzti horri, azken batean, eta gainera hori, Goia zuzendariak hasieratik azpimarratu den ideia da, gizartearen zerbitzura egongo gerala, eta gizartearekin oso kontaktuan egon behar duela hemen egiten dugun guztia, ez da, unibertsitatek ez dut esaten beti, baina batzuetan gerta daiteke ez da, gure ezagutzaren arloetan, ez dakit, murgilduta egotea, hemen egingo dena oso hasieratik egongo da gizarteratzeko borondatearekin, eta horrek are balio gehiago ematen dio gure iritziz, beraz zorionak, eta hemen egongo gara eskuzabaltasunez lanean. Eskerrik asko hiruroi zuen hitzengatik, hein handi batean berresten dira gure nahiak, baita hemen gauden guztion konpromisoa, lankidetzarako borondatea, eta nik uste dut eraikitzeko dugun hori ez dela bakarrik beharrezkoa, izugarrizko gauza polita dela gainera, eta zor diogula gure herriari eta gure gizarteari, gauza berriekin esperimentatzea, saiakera berriak egitea, aurrean ditugun erronka hauei, aurre egiteko eta baita ere ezagutza berria sortzeko. Hortaz, eskerrik asko zuei, gaur hona etortzeagatik eta izan egun ona denok.